Paella ero hontan gu alde bat baino ez gara. Eta azken finean, guk legeak era ezautzen ditugu ustez, ez dakit horrek indar gehiago edo legitimidade gehiago ematen digu, baina azken finean kausa honek herri honetan beste askok bezala duen inolako fundamento eza salatzera gatoz. Asko hitz egin liteke juridikoki, baina azken finean irakurketa juridikoa baino areagokoa da tamalez, eta esan dezagun politikoa eta abar beste auzi askok duten bezala honek ere bere kausa hor dauka, irakurketa juridiko baina asko zabalagoa den beste irakurketa politiko bat barruan, eta hori salatzekoa dela iruditzen zaigu, nik uste denok ados gaudela horretan, eta hori esatearekin batera, azken finean ea epaiketa alden bailen hasten den, aliketa ondoen amaitzen den, beste epaiketa asko bezala, eta noski auzipetoa den guztiei, gure elkartasun personala bintzat adierazten nahi dizugu. Esperientzia txiki bat baukate horrelako epaiketa hauetan, ez bakarrik juridiko, baizik eta baita ere pertsonalki tokatu izan zaidalako hauetan egotea, ez? Justizia eta ez dugu espero horrelako epaiketatik. Juridikoki balorazio bat egitea askotan suertatzen zaigu antzua dela, unibertsitatean ikasi izan duguna ez digulako gehiegi laguntzen entzutegi nazionalean aurrera ematen diren epaiketa hauek baloratze aldera. Orduan, etorri naiz mobilizazio txiki honetara beste legelari batzuekin batera esateko, zailtasuna baldin badau ere juridikoki hau kokatzen gutxienez, herri bezala erantzun bat ematea ez da ia falta, ez? Nere ustez nik kanpotik ezagutzen dudanagatik nik uste dut horrez dagoela delito, imputazio edo akusazio horretan fundamentuzko probarik ez dagoela. Eta alde hortatik nik uste dut, hala espero dut behintzat, sumario horren azterketa egiten denean, oin laster hasiko da benduan segurazki, nire iritzia da soluzioko sententzia bat emango dela seguru aski, ezta?